Erlauntza bat irikitzea, mundu berri bat irikitzea bezala da. Sorpresa bat. Urtez urte, geroz eta denbora gehioin, erletarten denbora gehioin erlategin ere, esperientziare ikasten zoaz, ikusten dezuna ere irakurtzen ikasten naizea, eta bakarria beraien soinua, beraien joera ikusten ulertzen da, Tokiko erlezaintzak edo erlezaintza jasangarrik edo daukan onura izango litzake bertako ingurun daukan inpakto positiboa, Bertako polinizazioa, biodibertsitateen daukan eragina eta beti kalitatezko produktu on batei lotutakoa. Baita aldarrikapen pixkat ere egiten duelako, Landa eremuken gaur egun Gipuzkoan behintzat askotan lotako gune ere bihurtuta daude, eta ez izatea hori bakarrik, Baita bertan ere aktibitate ekonomikok ere posible dira, bideragarrik izatea lortzea da helburu, eta pixkat landa eremuko lehenengo sektoreko ere lanketa hori ere itea importantea dalako.